Navarra Biomed entitate publiko bat da. Gaur egun arte entitate honek kudeatu ditu entsegu klinikoak eta proiektu regional eta nazionalak. Baina gaur egun beste ekintza batzuk eramaten ari dire eta oitako entsegu kliniko eta proiektu asko idizna entitate pribatuenetara bideratzen ari dira. Guk honekin aldarrikatu nahi duguna da entsegu eta proiektu hauek Navarra Biomed entitate publikoak kudeatzea eta ez idizna entitate pribatuak.